negozio bat proposatu nahi dotzut. Lapurreta berezi bat. Baina, ze lapurtu biogu? Lasai, ez dugu inon dirua lapurtuko. Boteria baizik. Ondiokan, ezate elkar ezagutzen. Eta hola izaten jarraitzia nahi du. Ezin dozue zuen izenak erabili. Ez da galdera pertsonalik egin. Eta are gutxi hau, harreman pertsonalak egin. Dana ulertuta hau zintxu? Maskara hau simbolo bihurtuko da. Eta gu, erresistentzia izango da. Danoi deituko dozku Robin Hood. Eta guk aurre egingo dotzeu. Udalak gerra deklaratuko dozku. Baina gu ez ga eskutatuko. Borroka da bide bakarra. Orain! Herri guztiaren heroiak izango ga, baina kontu handiz. Odol tanta bakarra erortzen dan momentuan, Robin Hood izateari utziko dotzago. Eta besterik gabe, utaseme batzuk bihurtuko.